puntu erantzunetan gertatzen den zerbait da, ez? Baina gu ere gorputz jarrera prestatuta joten gera. Zortziko txikia, badakigu arrisku handia daola umoretik kantatu behar edo kantatu ahal izateko. Orduan, gorpuzkera bat provokatzen diogu gure buruari. Bakarka, badakigu sakontasun bat eskatu daitekela, jendeak espero dula sakontasun hori. Orduan, zure burua atzean eserita zauden bitartean ari da sakontasun hortan sartzen edo gorpuzkera hori bilatzen. Puntuari erantzuteko momentuan ari zea reflejoak lantzen. Nahi gabe atzean zaude eta bestei jartzen dioten bitartean astuntzea konprobatzen ea zure reflejoak ez nire baten nola dauden eta nola erantzungo nioken ikoni. Orduan jarrerak aurrez hartzea, ez? Eta nik uste Andoni Gainak hori pixkat teorizatuzun, baina modu baten edo bestean danok iten dugun zerbait ere badala. Bai, galdera litzake nik uste, galderatako bat, guk askotan neonek ere oso garbi izaukatena da, zer dan bilatzen degunak gai bat entzutean, ez? Zer dan burura lehenengo datorrena, ez da? Zer jarrera bat aurrez pentsatu eduki ezakezu, optimista, pesimista edo, igual pentsatu gabe ere, gorputz jarrera daukazu momentu hortan eta ezin diozu horri ies egin, eta dena pesimismotik edo dena ezagitza ikuspuntutatik lantzen dezu, baina hau ja behar da psikologoentzat edo buruko zientzietan aditu adianentzat galdera da, ez da, baina zer da lehenengo burura datorrena gai bat entzuten danean, ez? Arrazoi bat da, ideologikoa, iritzi bat, irudi bat da, anekdota bat da, hitzoku bat izan liteke, objektu bat izan liteke, gaiaren arabera, ez da? Baina hori analizatzeko interesantea litzake, ez? Mentalki, ez? Zer dan lehenengo etortzen zaiona bertsolariari burura. Eta are gehiago esango nuke, aldatu aldan, hainbeste urtetan, bertsolaritzaren eta denboraren bilakaeran, aldatu aldan bertsolarien mekanismo mentala, alegia, gaur egun, adibidez, kultura bisualak eragin duen hortan, eragin duen gure bertsoa pentsatzeko moduan, kultura idatziak eragin duen gure bertsoa pentsatzeko moduan, esan liteke baietz, ez da? Behar da, gaur egun gehiago pentsatzen degula, irudien bidez. Eta igual gaur egun gai bat entzun, eta irudi bat ikusten degula. Eta bertsotan behar bada, irudiak deskribatzen ditugula, eta lehengo jendeak ulertuko ez lituzken gauzak, gaur egungo entzuleak ulertzen dituela. Kultura bisual bat konpartitzen degulako, ez? Hor, ejemploa jartzearen, Andoni Gainaren bertsoak dira, kontatzen du nola bere maitale batekin afaltzen ari zan, eta nola keinu batekin eta ardoa erori zitzaion mantelean, eta esaten du, bihotz formako maintxa more bat geratu zen mantelean, geroxiago loratuko zen maitasunan seinalean. Eta nik uste hemen denok ikusten degula irudi hori, ezta? Kopa botatan mantxak gelditzen da mantelean bihotz formakoa, ezta? Eta berak esaten zuen, eta behar bada egia da, garai bateko jendeak hori elukela ulertuko. Behar bada zinea ikusi ez duen jendeak, telebista ikusi ez duen jendeak, hori ez lukela ulertuko, esaten zuen behar, proposatzen zuen. Eta, nik uste gure pentsatzeko erak ere aldatu direla, eta are gehiago jendearenak ere bai. Eta orduan beste kode batzuetan mugitzen dela sorkuntza hori, ez? Are gehiago esan liteke, idatzizko kulturari buruz ere, gaur egun, interesantea litzake analizatzea, gu bapatean ari geranean, ia bertsoa ikusten ari geran, ia bertsoa irakurtzen ari geran, edo ez. Nik zuei galdetzen dizuet, eta zuek nahi galdetuko diazute, baina nik ere ez daukat oso garbi, ez da? Kantatzen ari geranean, nik badakit, bertsoaren egitura ikusten dedala, eta badakidala zen lerrotan ni joan. Badakidala bertsoaren zen lekutan ni joan. Irakurtzen dedan ja enuke esango, ez dut uste irakurtzen dedanik. Baina bertsoaren zen lekutan ni joan hori badakit. Eta seguruna, Jose Agirreri galdetuko bagenio, arek bertsoa ez du ia seguruna, behak ez dula ez irakurtzen da ez ikusten. Ez dakit zer pasako danaren burutik. Eta hori, kuriosoa da, ez? Nire ustez. Bestalde, gure belarriak ere nola aldatu ditun kultura idatziak, ez? Bertsolaritzaren kasuan, esan liteke gaur egun, adibidez, errimatzen dela, kasu askotan, errimatzen degula idatziz. Alegia, ia ulertzen dezuten hau, badaudela
teoria batzuk, errimaren teoriak esaten du, BDG errima dela, ez? Edo PTK errima dela, ezta? Eta orduan badaude hitz batzuk, esate baterako, lege eta bare. Horrek teorikoki errimatzen du. Errimatzen du paperean errimatzen dulako, BDG araua betetzen dulako. Baina nik uste lehengo jendearen belarritan horrek ez dula errimatzen batere. Ez ala batere errima hona. Baina gu idatziaren kulturakoa geha eta nola ikusi ditugun errimak, guri errimatzen digu teorian errimatzen dulako. Baina belarrian horrek errimatzea aldu. Gaur egun behar bat ez dugu hainbeste sen horiekin funtzionatzen, ez? Entzumenarekin baizik gehiago. Eta orduan kuriosoa da, kultura idatzi horrek ere zenbateño alda dezaken alderantziz ere, belarrira oso ondo ematen duten errimek, behar bada gaur egun ez dute komilartean balio, ez dutelako errimatzen, paperean. Adibidez, normala eta alaba. Ez bat ala da eta estea aba. Baina, normala eta alaba esan liteke errimatzen dula, oskidea dela. Izango da hobea, okerragoa, baina oskidea bada. Edo lautadak eta gautarrak. Horrek errimatzen du edo ez du errimatzen. Zuk esan da gehiago. Nik kontuatuta nago. Zuk esan da kontuatuta nago. Horrek teorien ez du errimatzen, nire ustez oso errima hona da. Baina, txapelketa baten behar da akatsua litzak ez da. Kuriosoa da hori ez, nola kultura bisualak eta kultura idatziak eragiten duen gure entzuteko moduan eta kantatzeko moduan, sortzeko moduan ere ez da. Igual, bertxotan asterako garaian zeren bila abiatzen geran hortan sartu horretik, nahi nuke aurreko lanketari begirada bat eman, eta hortarako lehen aipatu dizuedan Maialenek idatzitako testu hori, finalan ostean idatzitako testu hori hartukoet, ikusteko nola, gutxinez hiru lanketa mota edo bereiziko nituzkenik elkarrekin nahastuta iten ditugunak, ez? Bat izan daiteke lanketa teknikoa, ez? Errima, neurri, doinu, ez? Horiek bestea lanketa tematikoa, ez? Eta hor galdera bat dago, askotan entzuten da, bertsolariak danari buruz jakin behar du, ez? Bertsolariak oro jakilea behar du. Eta azken bolan nik buruan ibili dut, ez? Zer da denari buruz jakitea? Askotan eztabaida bat orain dela ezain beste bertso munduko lagun batekin, eta gai guztiei buruz jakin behar dudanek zuen, baina hori ezinezkoa da, eta hori ezin zaio eskatu pertsona bati, nola jakingo du gai guztiei buruz. Eta askotan eskatzen zaigu gai importanteei buruz jakiteko. Hau da, egunkaritan leku gehien okupatzen duten gaiei buruz jakiteko. Politika, kirola, kultura gutxixioa azkenen gorritan, eta askotan adibidez bertsolari batek futbolari buruz ez jakitea ridikulua izan daiteke, edo nola ez dakizu, baina beste bertsolari batzuk egongo dira adibidez emozioei buruz gutxi dakitenak, edo hankamotz daudenak hortan, baina esango nuke gauza batzueri, gai batzuri importantzia handiago ematen zaiela beste batzuei baino bizitzan ematen zaien bezala, eta nik zalantzan jarriko nuke edo galdera ikurba jarriko nioke, oro jakilean horri, lanketa tematikoa bestalde, eta azkenik ez dakit hori nola deitu ondo, baina lanketa emozionala, ideologikoa, pertsonala, edo hor kokatuko nukena, eta hirurak nahastuta dautoz, ez? Maialenek idazten zuen finala eta gero. Kuaderno bat etxeko mahai gainean zabalduta geratu da, utzi bezalaxe. Ia azkenera arte betea, koloretako errotulagailuen arrastoak, hitzak, eta esaldiak, eta bertsoak, geziak gora eta bera. Ezinezkoa du bertsoak ordenagailuz egitea, ahozkoa eskuz, lanketaren arrastoa paperean. Eta hau irakurri detenean, gaur goizean, pentsatzen jarri